Hasteko, lan gatazketan jarriko dugu arreta, izan ere grebara deituta daude gaur Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak, LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako bigarren mobilizazioa da. Hezkuntzako etapa guztietan ratioak jaistea, erosalmena berreskuratzea KPI-ari lotutako soldata igoera eta 2010-etik galdutako 20% berreskuratzea, behargin guztiei karrera profesionala bermatzea, behin-behinekotasuna 18%-tik behera murriztea eta ikasleen hezkuntza premiei denbora gehiago eskainial izateko lan gainkargan murriztea dira horien aldarrikapen nagusiak ikusi. Nafarroan garela Volkswagenen Iruñeko plantako zuzendaritzako kide batek Alfredo Morales langileen batzordeko presidenteari iragan astean jakinarazi zion auzitan dagoela bateriak muntatzeko lantokia landabenen ezarri ahal izatea. Erabaki hori ez dela Iruñan hartuko gaineratu zion. Auto elektrikorantzko trantsizioa zaila izango dela jakinik ere, konpromiso hori hartua zuen Volkswagenek eta atzo langileen batzordeak salatu zuen emandako hitza ez duela bete. Adierazpen hona aurrean langileen batzordeko 5 sindikatuak elkarrekin agertu ziren, azaldu zutenez jakinaren gainean zeuden auto elektrikorantzko trantsizioa basamortuko zeharkaldia izango zela, baina aste artean zuzendaritzak emandako datuekin harrituta agertu ziren. 2024ko apiriletik aurrera Polo modeloko autoak egitarin utziko dio enpresak auto elektrikoak ekoizteko egokitzapen obren hasierak behartuta. Urte horretan produkzioak jaitsiera nabarmena izango du, baina 2025-tik 2026 erdi aldera amildu egingo da erdira, fabrika barruko lanak eta Euro 7 araudiak behartuta. Dena den, azken albistera arte sindikatuek lasaitasuna transmititzen zuten bateriak muntatzeko fabrikak 500 enplegu ziurtatzen zituelako eta Volkswagenek iragarritako produkzio volumenarekin enplegu eusteko modua zegoelako. Orain hori aldatu egin da, ekuaziotik atera egin delako fabrika barruan lan hori izatea. Bestaldetik, LAB sindikatuak Nafarroko gobernuari leporatu dio parlamentuari eta sindikatuei ezkutatzea gaixotasun arrunten kudeaketan mutualitateen patronalen esku uzteko estatuko plana. LAB sindikatuak salatu duenez dokumentu hori Espainiako Gizarte Segurantzaren eta Mutualitate Pribatuen Elkartearen artean adostu da eta erkidego bakoitzari eskualdatu zaio dagokion osasun sailaren eta mutualitateen ugazaben artean gauzatzeko. Ohar batean azaldu legez, akordio horren arabera mutualitateekin zerbitzuak kontratatuta dituzten enpresetako langileen kasuan, bajan daudenean, mutualitate horien esku geratuko lirateke, kontingentzia arruntak eta horiekin lotutako probak, tratamenduak, esku hartzeak edo errehabilitazioak. Imanol Karrera, LAB sindikatuko koordinatzailea. Azken finean, langile guztion osasun integrala, hau da laneko zein gaizotasuna arruntak mutuen esku uzten duelako. Beste modu batera esan da, ba, hemendik aurrera lan produktiboa egiten dugunok izango genuke arreta pribatu bat mutuen bidez, eta gainontzeko gizartea, hau da, aurrak zein helduak osasungintza publikotik izango zuten arreta. Hau oso larria da, eta bueno, azken finean lortuko lukena izango zen orain arte
izan dugun logika aldatzea, ez? Hemendik aurrera irizpide medikoa izango da ahalik eta lasterren enpresetara itzultzea eta ez aldiz gure osasuna zaintzea eta ondo sendatzea. Nafarroatik Gipuzkoara salto, Osakidetzak azpi kontratutako garbiketa zerbitzuko langileek 5 urte daramatzate hitzarmenik gabe eta enpresekin hainbat bilera burutu dituzten arren salatu dute hasieran bezalaxe daudela. Hori dela eta lab UGT Comisiones Obreras SK Intersindikalak grebala dituzuen martxoaren 20an atzoko egunera arte. Gauzak horrela grebaldiaren balorazioa egiteko Naiara Carvajal lab sindikatuko Gipuzkoako garbiketako arduraduna dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Naiara. Kaixo, guardi ondan hoi. Guardi on, bai, tira, greban izan zarete martxoaren 20-tik, Naiara, esan bezala. Azteko konta guztu, nola igaro den grebaldia edo zein balorazio egiten duzuen? Bai, ala da. Azpimarratu behar dugu, aurten 2023an atzo bukatutako greba deialdia, bigarren greba deialdia izan zala, izan ere aurrez, otsaian 27tik, martxuaren bira arte langileak ebai greban egon zian, eta horren ostian martxuaren 20-tikan atzoko egune arte greban egon ginean berriz ere Osakidetzako garbiketako azpikontratatutako langileak. Azpimarratu nahiko genuke greba honetan enplegu sailak ezarritako zerbitzu minimoak salatu nahiko genituzke, izan ere zerbitzu minimo horiek gure greba eskubidea urratu dute eta hala adierazi du behin eta berriz. Eta balorazioa buruz esan, hiru herrialdeetan eta lan zentro ezberdinetan egindala kontutan izanik, ezberdina izan dela jarraipena, baina orokorrian pozik gaudela eta zehaztuko genituzkela batez ere Gurutzeta eta Donostiko kasuak. Bai, ez da, gero justu Gurutzetan, ez hasierako grebaldi hartan gertatutakoei erreparatuko diegu. Hala ere, intersindikaletik salatu izan duzuen, nola 5 urte direla hitzarmenik ez duzuela, ez zein da egun egoera sektorean? Egoera sektorean kezkagarria da, izan ere azke orain dela urte asko lortu genuen hitzarmen bat nun homologazio printzipioa jasotzen zen, eta horrek pentsatu arazi zigun urrengo hitzarmena sinatze aldera ez genula izango inungo arazoikan, hau da, egin beharko genukeen gauza bakarra izango litzatekela urtiak pasa ahala egokitu emantzian zenbait eskubide eta bar, baina hori gertatu ordez, gertatu da justu kontrakua, hau da, enpresek utzi diotela aplikatzen hitzarmen horretan jasotzean hainbat atal eta hainbat eskubide, eta homologazio printzipio hori urratu dula. Eta dirudienez eta mai negoziatzaileko egoerai begira, enpresek ez dute inungo asmoikan garai baten lortu genuen homologazio bidezko hitzarmen hori aplikatzen jarraitzeko. Bai, ez, beraz aipatutakoak kontuan hartuta zein dira zuen eskakizun nabarmenenak edo nagusiak? Lehen esan dut bezala gure hitzarmena oinarritzea homologazio printzipioan eta hori garbi utzi nahi dugu. Hau da, guk eskatzen nahi geana ez dijua hitzarmenen jasota daonataz aratago. Homologazio printzipio horretan 4 pilare edo 4 ataldia garrantzitsuenak. Batetik dago Osakidetzako langileek duten aukera karrera profesional ezberdinetako deialdita aurkezteko. Bestalde batetik handago, errelebo kontratuai eta aurretiazko jubilazioai begirakoa atala, hirugarrenik azpimarratu beharko litzateke, bakanteak eta behar dauden kasuetan, sistema arinago bat ezartzeko aukera hori, eta azkenik Osakidetza bertako zenbait langile jasotze dituzten eskubide berak aplikatzia. Horiek izango lirateke gure 4 aldarrikapen nagusiak daudenak txertatuta homologazio printzipio horren barruan. Eta bigarren grebaldi hau orain bukatu berritan, berririk izan duzu Euskal Administrazioaren aldetik edo jarrera aldaketarik espero datozen egunetan? Orain goz eta malez esan berdeu ez deula berririkan izan, eta horren aurrian gure jarrera beti izango ala mobilizatzen jarraitzia, eta oraindik ez deu irudikatu ez deunarren ondorengo mobilizazioak nola
eramango ditugun aurrea, bai jarraituko deula kalian egoten gure eskubideak aldarrikatzen eta eskubide horiek errespetatu arte. Gainera talentarteka ez, bota dugu nola ospitalean langileen aurka izandako karga polizialaren irudiak ditugun oraindik gogoan, negoziazioen blokeatzeak gutxi balira nola azaldu halako gertakariak edo halako jarrera? Ba, egia esan, tamalgarritzat jotze dugu horrelako jarrerak eta hemendikan guzti salatu nahi ditugu, izan ere lehenengo egunetikan presentzi poliziala izugarrizkoa izan da lan zentru ezberdinetan eta baita ospitaletako, ospitale kanpotan de bai, gaizkile bezala tratatu gaituztela ozen esan berdeu eta gu ez geha gaizkileak langile hutsak geha gure eskubideak errespetatzeko eskatzen ari gean langileak eta bai hemendikan Eusko Jaurlaritzai esan negoziazio honetan bere apurra jarri beharrean eta negoziazioari bultzatxo bat eman beharrean egin duen gauza bakarra oztopoak jartzea dela eta baita polizia jipoiak ematera bidaltzea, ez? Azken finean poliziaren presentzia hori gehi zerbitzu minimoen areagotzea hori izan da administrazioaren jarrera greba honetan guztiz salagarria. Gainera, ez, gauzak horrela direla aipatu duzu, ez, nola ez duzuen asmorik borroka hau alde batera uzteko, beraz urrengo pausoa zein litzateke, ez dakit agian erantzun baten zain beste grebaldirik edo baduzuen buruan. Bai, une honetan datorren astian bertan intersindikala bilduko gea berriro, hau da sindikatu guztiak bilduko gea EAE mailan balorazioa egin deun arren ondorengo pausu horiek finkatzeko eta bilera hori in ondoren publiko egingo ditugu gure ondorengo mobilizazioak, baina bai ikuste de momentu erabakigarri batean gaudela eta horregatikan jarraipena eman berdiogula ja otsailaren bukaeran hasi gina mobilizazio guzti hauei. Eta bestaldetik nahiara konexorekin bukatze aldera grebez eta administrazioaren jarreraz gabiltzala Osakidetzan maiatzaren 18an eta 19an greba egiteko deia zabaldu duzue ere. Kasu honetan hauteskunde garaian kokatzen delarik zer espero duzue? Beno, guk azpimarratu berdeu, guk konkretuki momentu honetan eta Osakidetzako garbiketako azpikontratako langilei dagokienez eramaten ari gean borroka badala eta maiatzaren 18 eta 19rako iragarri den greba deialdi hauek arlo orokorrago batian kokatzen diala, arlo orokorrago batian, ba, tamales gaur egun Osakidetzak bizi duen egoera tamalgarri hori salatzeko eta guztiz batite deula. Eta horrekin lotuta esan, ba, jakitun gehala tamales ere bai, ba, askotan hauteskunde kanpainan murgilduta daudenean hainbat politikarik ordun ematen diela erantzun ba, herritarren arazoai. Ez dakigu kasu honetan gauza bera gertatuko den, bai Osakidetzako aferarekin orokorrean eta guri dagokigunean garbitzaileen aferarekin, baina bai gerta liteke. Ondo da, nahiara, ba, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, adi jarraituko ditugu gaiok eta zuk esan bezalaxe, ba, ez, ea albiste berririk heltzen zaigun administrazioaren aldetik, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei eskerrik asko eta ondo izan. Berdin. Eta gaitzatutan, Elako ordezkariek igande honetan Bilbon egindako batzarrean, Bizkaiko merkataritzaren greba atzeratzea erabaki dute, astelen honetan hasi eta apirilaren 4an eta 5ean jarraitzea baitzen asmoa, eta epe bat irekitzea patronalak martxoaren 31an egindako proposamena aztertzeko. Elakoar batean, gogorarazi duenez, patronalak proposamen ekonomikoa bakarrik egin du. Beste gai sozial batzuetan aurrera egin aurretik, 2023ko soldatan 111 eguneratuko litzateke, 2024ko 104ko igoera, 2025erako 103.5ko igoera eta 2026erako 102.5ko igoera. Hala, 2023-2026 urteetako KPI-en batura 110%-tik gorakoa bada, 2027ko urtarrilean eguneratuko da aldea. Elak ziurtatu du soldaten planteamendu hori, gainerako sindikatuek baloratu dutena oraindik ez dela nahikoa. Sindikatuak adierazi
adierazi du ezinbestekoa dela patronalak online plus bat arautzean, online salmentak eta salmenta prozesuetan teknologia berriak sartzeak ekarri duen zama gehigarria konpentsatzeko. Era berean patronalaren proposamenak eskatzen diren bermeak aintzat hartuko ez balitu, elako hartarazi du sektoreko langileen interesak defendatzeko beharrezkoak diren mobilizazioak eta grebak berrabiaraziko dituela ilonen amaiera. Ordea, Ene Bizkaiak bere 11. Kongresua egin du igande honetan Derion eta bertan erabaki du Hego Euskal Herriko instituzioei eskatzean elikagai sintetikoen ekoizpen eta salmenta debekatzeko bidea abian jar dezatela. Sindikatuaren ustez, merkatuak jasangarri eta etiko moduan aurkezten duen elikadura sintetikoa nekazaritza industrialaren bilakararen ondorioa besterik ez da. Halaber salatu dute elikagai sintetikoen merkatuan nekazaritza industrialen ezarritako finantza interesak mugitzen duela. Horregatik ohartarazi du Donostian egin asmo den in vitro arategiaren lehen laborategiaren atzean dagoen Biotech Foods enpresa GBS multinazional brasildarrak kudeatzen duela, gaur egun munduko aragi proteinen ekoizle handienak alegia. Modu honetan Eneren iritziz inoiz baino premiazkoagoa da nekazaritza eta arrantza industrializatuaren paradigmatik sistema agroekologiko bertsifikatuetara aldatzea eta horrek nekazaritza eta elikadura sistema eraldatzea eskatzen duela nabarmendutu. Guk hasiera batetik argi eduki genuen mantendu gure gendula proiektu familiarra edo behintzat gure eskuetan aurrera eroateko proiektu bat. Orduan erabaki genuen produzio txikia egingo dugu, guk kontrolatuko dugu prozesu guztia, mahastitik bodegara eta bodegatik bezeroaren gana, eta orduan rentabilidadea bere lortzeko proiektu ona. Eta hori erabaki gendu noin dela 20 urte, eta horretan jarraitzen dugu. Beste erronka bat izango litzateke urteak aurrera doa zela eta zer gertatuko den aktibitate honegaz, guk suertea daukagu eta semea bere badago lanean neugaz. Orduan, pozik alde horretatik, gustura dabil, ni gusturago, horre holan gaztetasunaren laguntza bere badau. Nik usteot, lehendik ikasi dugun hori apurtxu bat moldatzen joan eta aurrera begira jarri bar garela. Nik oso argi daukat txikitasunetik etorriko dala etorkizunarako bidea. No, gaur egun bizi garen gizartia ez da lengua, eta gaur egun gaztiek eta edon horre sektorera hurbiltzen anak baserritik kanpo bizitza bat edo zaintza lanak direla, isialdi dela, dana dalakoa, bai kontziliatu alizateko edo biak ustartu alizateko modu bat, gurean adibidez da talderana, ez da? Talde moduan egiten dugu lan, 10 pertsonek, eta holan antolatu aldoguz pixka bat ordutegiak, eta bakotxan behar izanari erantzun. Eta beste alde batetik, azkenengo urteetan ikusten ari garen klima aldaketaren inguruan, baserritarrok ere zailtasunak dauzkagula, bai lehen gaiak eskuratzeko aldetik, igez adidez belarra oso urria izan zen, oso gitxi eduki gendu zen, bolaka zailtasunek, eta guk argi daukagu gure modeloan, modu agroekologikoan, pizka bat animaliak, ez da, lurra, pertsonak, eta gero gure produktuekin herritarrak elikatuz, uste dugula gizarte iraunkorrago bat lortu dezakegula. Eta gaiz aldatuta serre mezua zabaldu dute milaka herritarrek Baionan eta abisua eman dute ere 2024ko urtarriaren batetik aurrera ez dute bigarren etxe bizitza berri gehiago onartuko Ipar Euskal Herrian. Etxe bizitza eskubidearen aldeko manifestazioa egin zuten larun bat arratsaldean 40tik gora eragile biltzen dituen herrian bizi plataformak deituta. Antolatzaileen hitzetan 3500 pertsonatik gora bildu ziren etxe bizitzaren krisiari erantzuteko neurri eraginkorrak eskatzeko. Bi erronka nagusia azpimarratu zituzten, bigarren etxe bizitzen ugaltzaren aurka eta denei eskuragarri zaizkien bizitegien alde borrokatzea. Bale,
eskubidea eskubide bat da, eta hori bermatu behar dela, eta horterako araudiak finkatu behar dira, eta ba, gaur egun dagoen espekulazio gehiegikeri horri penaldi baten amertzaiola. Gaiarekin lotuta gainera hilabete hasieran iritsi zitzaigun Donostiatik albistea hotel berriak eta erabilera turistikoko etxebizitzak irekitzeko baimenak bertan bera utziko ditu Donostiako udalak martxoaren amaieratik aurrera. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain eraikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspensioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bizitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorrita Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik eraiki ahalko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrean jasotzea eskaintza gainezka dauden auzoen sailkapen berri bat. Halaber, udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginik izango kanpin, nekazaritza, turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzuru ez urbanizagarren jar daitezken horietan. Azpiturei helduta ordea Burgos eta Gasteiz arteko abiadura handiko trenaren horretan aurkikuntza arkeologiko garrantzitsua egin zuten joan den astean Kristo aurreko 3000 urteko neolito garaiko herri baten eta Iter 34. erromatar galtzadaren aztarnak aurkitu zituzten Jundiz industrialde inguruan Gasteiztik hurbil topo egin eta Estali Ikark arkeologia enpresako talde batek aurkikuntza aztertu du jada joan den asteburuan bisita gidatuak egin zituzten eta atozen asteetan abiadura handiko trenaren obrek lurpean utziko dituzte herria eta galtzada. Aurkitu duten galtzadaren zatia 85 metro luze eta 4 metro zabalekoa da. Astorga eta Bordele lotzen zituen Iter 34. Galtzadak joan den asteburuan bisita gidatuak egin zituzten aurkikuntzak egindako gunean protestak izan ziren ordea atzoko egunean trenaren aldeko plataformek eskatu zuten berehala geratzeko abiadura handiko trenaren obrak eta tarte berririk ez lizitatzeko ondare kulturala eta historikoa zaintzeko helburuarekin. Espainiako gobernuari eskatu diote egungo bideak hobetzeko azterketa egin dezala 2022ko aurrekontuetarako onartutako dirusaia abian jarriz eta alternatibaren azterketa kontuan hartuz plataformek aurkeztu duten planaren arabera Burgos-Gasteiz tarteko bidaia 10 minutu luzatuko litzateke eta Gasteiz Iruña berriz 8 minutu. Gauzak horrela, Euskal Herria Bilduk galdera batzuk egin ditu batzar nagusietan Arabako aldundiak aurkitu dituzten aztarna arkeologikoak babesteko zer egin duten azaltzeko eskatu zehazki. Jakin nahi dute noiz jakin zuen foru gobernuak aztarnak agertu zirela eta alegaziorik egin alzuen horiek babestearren Euskal Herria Bilduk zarantzan jarri du aztarna arkeologiko horien desagerpena.
Horregatik batzarkide taldeak galdera batzuk erregistratu ditu batzar nagusietan Arabako Aldundiak haiek babesteko zer egin duen azaltzeko eskatuz. Era berean galdetu diote Anadel Bal Kulturan eta Kiroleko Foru Diputatuari ea ondo baderitzon kultura ondarean betiko estaltzea. Yolanda Díaz, Espainiako presidente ordea aspalditik ari da bere bidea egiten eta azaldu du etorkizunean zein norabide hartu nahi duen Espainiako lehen emakumezko presidentea izan nahi du hain zuzen ere. Horixe esan zuen Madrilen atzo Sumar alderdiaren proiektuaren aurkezpenean. Hau da, aurten Espainian egingo diren hauteskunde orokorretara aurkeztuko dela. Humildemente, creo que puedo ser útil a nuestro país. Hoy, humildemente, voy a dar un paso adelante. Hoy quiero ser la primera presidenta de nuestro país. Quiero ser la primera presidenta de España. Si vosotros lo queréis, lo vamos a conseguir. Quiero ser la primera presidenta del país porque es el tiempo de las mujeres, porque las mujeres que sí queremos ser las protagonistas de la historia. Hoy quiero ser la primera presidenta del país porque la España de las mujeres es imparable, porque no hay marcha atrás, porque el futuro es hoy, se llama Sumar y lo vamos a conseguir. Por tanto, sí, con esta energía a favor, quiero convertirme en la primera presidenta de nuestro país. Adelante, muchas gracias, muchas gracias, Escaricasco, muchas gracias. Adelante y a sumar. Eta gurera hueltan iazko abenduan aurkeztu zuten bagira egitasmoa Ipar Euskal Herriko Mugimendu Abertzalearen herri topaketak antolatzeko, Mugimendu Abertzalearen oinarriak eguneratzeko eta helburu eta etapa partekatuak kokatzeko asmoz, egutegi zehatz bat plantan ezarri zuten, epe jakin batzuk ezarriz parte bakoitzerako, eta lehen fasea bera aste ondarrekoa berri egunean bukatutzat emango dutena transmisio historikoarena izango da. Lehenengo abegi eguna berezia izanen da, Iparraldeko lehen abegi eguna egin baitzen dela 60 urte egi honetan ere itsasun, eta aurtengoak badu berezitasun hori horrengatik, eta ere bagira prozesuaren baitan sartzen baita, nahi baitugu lortu abertzaletasuna, mugimendua eguneratzen, berrindartzen, eta hola kokapen horrekin abiatu nahi dugu aurtengo abegi eguna, ordean, memento azkarrak izanen dira, manifa bat goizean, joanen dena atarri ondora, abegi eguneko ahira, eta gero antik eguna izanen dira animazio, zikiro, eta gauean kontzertuak hori guzia kitorik. Ordean, espero dugu jendea etorriko dela, animatuko dela, abegi egun berezi honen bizitzeko. 1982an Rosa eta Arantxa Amezaga Mendizabalek bizia galdu zuten autoistripu batean Madrildik Donostiara zetozen bueltan anaia Koldoren epaiketatik. Horrela gogoratu zituzten larunbatean etxerateko ordezkariek euskal presoen aurkako urruntze politikaren lehen biktimak. Donostiako Miramar Jauregian egindako ekitaldian hala ere ez ziren izan sakabanaketak kalte egindako bakarrak 1980an hil ziren Zuaga eta Fontxo Isasi Zamoran beste bisita batetik bueltan eta 1987an hil zen Antonia Fernandez alkalan zegoen Angel Figueroaren amona ura ere istripuz horiek eta gainontzeko 11 biktima komendu zituzten hildakoen familia artekoekin batera sakabanaketa bukatutzat jo eta astebete beranduago. Etxeratek duela lau urte indarkeria adierazpen ezberdinen biktima guztienganako errespetu eta empatia adierazpen bat egin zuen jende aurrean. Zelidek ordea, ahanztura baino ez dute ezagutu. Beraz, biktimen aitortza eta erreparazioari begirako urratz eraginkorrak ematea espero dute. Biktima guztien aitortza eta erreparazioako urratzak. 16 pertsona horienak eta berorien senideak barne direla. Horik ez dago, oraindik falta dela haien aitortza ahalbidetuko duen lege esparru bat.
Gauza korrela dispertsoren amairaren ondoren, salbuespenezko legediarekin amaitzeko lanean jarrituko duela nabarmendu du Etxeratek martxoko azken ostialeko elkarretaratzetan. Ere Etxeratek zabaldu dituen datuen arabera 3500 lagun mobilizatu dira presoen eskubideen alde martxoko azken ostiralean txarerekin batera Euskal Herrian zehar izan diren 68 elkarretaratzeetan. Herri gehiagotan mobilizazioak izan direla gaineratu du Etxeratek, baina horien gaineko datuak ez dituztela jaso azaldu du. Euskal Herria Bilduren galdera bati erantzunez, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak barkamena eskatu zien iragan astean 1984ko martxoaren 22an Espainiako poliziak Pasaian hil zituen komando autonomo antikapitalistetako laukideren familiei. Zehazki Euskal Herriko Unibertsitateak 2020an egin zuen txostena lehenago eta aurrez aurre ez emateagatik eta ekitaldi publiko batean ez aurkeztagatik eskatu du barkamena. Espainiako poliziak Pedro Mari Isart, Dionisio Aizpurun, Rafael Delas eta Jose Maria Izura hil zituen egun hartan Badian segada batean. Euskal Herriko Unibertsitateak UNESCO giza eskubideen eta botere publikoen katedrak egin zuen txostena 2020 urtean eta zantzu guztien arabera segadaura esekuzio bat izan zela ondorioztatu zuten. Inor ez dute zigortu hilketa horiengatik. Julen Arzuaga Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak iragan astean Urkulluri aurpegiratu zionen zuzen ere txostena egin eta 3 urtera helarazi diela hildakoen senideei beste batzuen bitartez. 29 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztireun eta 13 balazulo. Orain digertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ba, ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina bueno, arere deituta zehon da bilek azaldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irtentzen lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, ba, bueno, 7 polizioitatiken 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentsak papelak zenbakiek eta nonbait arazon bat eukize bela zenbakiek indata eta aurkeztek etze bela izen, eta zazpigarrena ba ez dakit, ze arazo izen zen. Bentsat, 3 horietatiken, ba Merinok etzuen lortu identifikatzeiken, karo, zaila da, inbeste urte eta gero identifikatzea, gelditu die berrize, berriro urrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste bi polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berrire ba, ingozako behar kareo bat. Eta, bueno, ba, hortiken aurrea, abokatuk inondiken ez gehiago zuzen inoen, egon goginela, familiek, eta bueno, aurrea behire, ba, ze nolako pausuk eman beritugun ikusteko. Geukeak egizan ez gendun, espero, ez da, beste lako gauzeik zaila izan gozala, ba, bakitun. Horren ari dezan, pixket, polizia bera dela arazoa. Hau da, polizia eskatze zaio ikertzeko, eta poliziak behoi egizen zian itzaile, ez? Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin, egiezan ez ge, ez da gaula esperantza hondi, baina bueno, zirrikitoa irikita daun bitartin, ba, beti egongo da ba, alegin egiteko modua. 2020an egindako txosten bai jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Gainera jakin deu, arrazkeo ere, ba, 4 txosten olakuk izen diela, 4 kaso desberdinetakoak. Hasieran lehena izen zen perturrena, bigarren izen zen galiziar, 3 galiziar, ez? Hiltzituzten akor, desagertuta edo, bueno, eta gero beste bat, ba, naparrana. Eta gero azkena zen guria. Eta jakin deu, 3 txosten horiek, einala, familiei eskuetara eman zaizko bela. Nez? Eta gainea, naparrana, justu txostena bukatuta zegoen guriekin batea. Gaiztu izen behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa ahoko zapian zartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztua izen behar da hori iteko. Nola jolastu duten gurekin.
Eta guri ez egertau dan, irurtin ez emateko guri, eta ez jakitun izeteko gutxuztorren horrorna, ba hori nahi dugu gaur egunik pixket hori argitu, ez? Eta behaiek zan dezatela, ze gertatu dan? Nork izkutatu du, esango aldi gute, pasaian gure zenideak nork eraltzituen, segunez ez digute esango. Jakingo aldeu jarlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea, ez dakigu. Guretzako hain garrantzizko izango zan txosten bat, guk eskuetan aurkitzea, guk jakitun izitea gutxienez familiek, eta gero ba, baite horrek eukiko zuen, oihartzune, eta ba, emango zuen lanketa bat egiteko aukeria, ez? Hiru urtetan ba, aukera hori galdu intzin dugu. Eta gero gainea guz ezkatzea ja, ba, behaien partetiken, abertze jarrea duten laguntza, laguntzen azteko, ez? Benetan, ja laguntzen azteko, oinarte eukizte hon hori. Txostena jaso eta hiru astetan saiatu ginen telefonoz, e-mailez bialtzen pertsona baten izena, arduradun baten izena jakiteko bilera bat iteko. Etziguten kasorik egin. Etziguten. Ez baginen biziko bezala. Osea, gaiztoa izen berda olako gauza egiteko. Hor erakutsi digute gurekiko ze sentsibilitate eduki duten. Utzaren urrena batez noski, minduta gaude, azarre gaude, nola ez bai, nola ez gea bai ongo. Pelun ama 2021 urtean hiltzan, pandemia garaian. Txostena eman bertziguten garaia baino geruo. Ama horrei eskubide hori kendu indiote. Etzan ebazpen ofizial bat, etzan aitortza ofiziala izango, baino guretzako moralki horrelako txosten bat, katedradunak esaten zuena, eskutan eukitzea bakarrik, guretzako izugarria izango zen. Eta hori ere ukatu indiote. Bai, gure ama berriz hiltzen oindala ja 8 urte, 9 urte ingoitu. Eta bera beti pena horrekin zegoen, ez? Gure ama beti pena hori, ez? Egunen batean, olako gauzek, egin, bere semeei, eta bere lagunei, bere semea, torturak eta danak, eta kartzelak, eta espetxeak, eta bizemik egontzin gaina, arez hauken min hori, ez? Noiz egon ez otezan argituko, beti pena horrekin. Eta justu, ba, hiltzen, ba, pena horrekin, nik beti izaten nuen ama, ezke ama. Hau estatuak egin dako zarrazki bat izen da, eta hori oso zaila izango da argitzia, ez? Oso zaila izango da. Gure zenide hori hilda dauden danai, gure ama gelditzean, bizirik gelditzean bakarra, 88 urtekin, eta pena batekin bizi da, ez? Aitortza ofizial hori jaso ez izana, ez? Da, ezateu mundu ondan demora gutxi gelditze zaiola, laizter hilkoala, eta bildur da ez oteon jasoko, ez? Bueno, bildur ez, ezateu ez dula jasoko, ez? Eta zentzu hortan ezaten nun, gure guraso danak, hilda dauden guztiak ere eskubide hori bazutela. Eskubide hori eta behartzutela gainare. Eta ukain diotela, ez? Oinarte eragin erakundeak edo jarlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erreza da. Horren soluzioa da konpromisoa hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez konpromisoak hartzen badituzte eta konpromiso horiek aurre ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa berbaldima da eta lan ondo eta txukunite baldima be, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Hemen ez dago alderdikerian asuntua, hemen giza eskubideen defentsa dago. Eta bolo-bolo erabiltzen dute beti eskut, ahozao eta beti hitz horiek erabiltzen dituzte, baina erakusteko garaian ez da hori egiten dutena. Gure kasuan ez behintzen. Eta gu ez gu familia bezala. Euskal gizarteak berdu hori. Han gertatu zana ez da gure historia bakarrik. Euskal Herriko historiaren zati bada. Poliziak nola jokatzen zuen. Estatuak nola jokatzen garai hartan. Eta honekin kirol arlora egingo dugu salto orain, izan ere azken berriei heltzeko Ane Urkiri kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Ane. Kaixo, atzaldeon. Bai, atzaldeon. Tira, ba, hasteko futbolari helduko diogu, Realak eta Athleticek bana berdintu dute anuetan jokatutako Efeligako 24. Jardunaldiko Euskal Derbian, ondorioz puntu bana eskuratu du talde bakoitzak. Nola igaro zen partidane?
Bai, ba azkenean esango dugu merezitxako puntu izan zala, bakoitzak zati bana menderatu zuan, lehen da biziko zatian reala izan zan nagusi, eta segituan izan gola gania penaltiz nire izaierak egin zuen gola. Txuri urdinek dominioa bai, baloi jabetza bai, baina egizien da Maria Zunen ate ingurura arrisku handirik ere ezeuen sortu, eta ba, aleti bizirik iritsi zen bigarren zati horretara, eta estrategia jokaldi baten, bigarren jokaldian, ba, nahi Al-Andalusek egin zuen gola, banakua, eta gainontzien esango dugu, ba, aletik gehiago ez dutu zoala, bizitu egin zion berdinketaren gol horrek, eta bigarren egiteko ere zorian egon zan Ane Azkona batez ere, ba, ate aurrian utxe egin zuen, eta garaipenak hor ies egin zion Atletiki, irabazi ezkero esango genuen agian, bueno, Atletik entzat auspo galante izango zala, baina agian Realak horren beste zigor ezoala merezi, eta beraz, puntu banak eta horrekin konforme geratu bia bitaldiak. Hemen nabarmentzekoa, ba Anoetan jokatu zela derbi hori, 7.900 zaleren aurrian. Ez da zenbaki makala, baina azken urtetan bai ikusi da agian zerbait gehiago egin behar dela, duela urte batzuk, ba, 25.000 zale ingururen hoiengana besteko. Zer nire sensazio izan za, nahiko hotz izan zala derbixa, 7.000 pertsona, ia 8.000 pertsona bai, baina giro aldetik oso hotza, jendia agian ezaguan partiduan sartuta, gainontzeko beste kimen ekitaldien pendiente gehiago futbolaz baino, eta horrek niri behintza pertsonalki, hau pertsonalki esaten dut, sensazio arrarua lagazian ezalako egon tentzio hori, zelako egon giro bero hori, espero zana derbi baten. Eta agian, hausnartu biharko dela, ean merezidan 7.000 pertsona urbiltzia noeta, eo, ez da izo txikiagoetan, jende gutxiokin, baina giro bero eta taldeen gandik, gertuago sentiarazteko giro horrelako bat bilatu nahi bada. Bai, ez da itela hotza suertatu. Eta bestaldetik saskibaloian ane, Lointek Gernika Bizkaiak galdu egin du Erreginaren kopako finalerdietako partida Perfumerias Avenidaren aurka. Horrela, finaletik pausu bakarrera geratu da eta txapelketatik kanporatuta, ez da? Bai, hori da. Hemen nabarmentzekoa, ba, finalerdietara ino iritsi zala Lointek Gernika. Hasieran finala ordenetan Gironaren aurka egokitu zitzaien jokatia, aurkari gogorra, eta hor esan daiteke sustekoa eman zutela Gernikarrek, irabazita esan bezala Gironari. Urrengo urratsa zailago zen, Perfumeria Avenida talde indartsua eukizeuelako aurrian finalerdietan, baina hor ere urrats batera egon zian finaletik. Oso gaizkia hasi zuen partidua, baina azken laurdenean bizirik egon zian. Egon zian, 52-55 ere urbildu zian Gernikarrak, baina momentu klabeetan agian utxe egin eta horrek eman zion Perfumeria Avenidari garaipena finalerako. Finala irabazi zuen Zaragozak, etxeko taldeak, eta beraz, bueno, hemen aipatu behar, Zaragozak arazki kanporatu zoala finala ordenetan, eta Zaragozan jokatzen duela bi euskaldunek, Laura González eta Grazia Alonso, eta bueno, bintzat euskal ordezkari bik eraman zeuden kopo hori etxea. Hori da ez, eta konexioarekin bukatzeko aldiz, Malenosak Kilimon trailen irabazlea dugu Euskadiko txapeldun aterata, zer da hemen nabarmentzekoa? Nabarmentzeko agian, bi gauza, ba, Malenosan izena ja hemendik aurrea uste dut titular askotan ikusiko deula, garaipen asko eramango baititu, edo hori aurre ikusten da, 20 urte besterik ez daka eta ja ba onenen artean do, eta nabarmentzekoa ba, Maite Maioran errekorra hautsi zuela, 2018an lortu zuen, ezarri zuen Maite Maiorak errekorra, eta errekor hori hautsi du, ba, 5 urte geroago, 14 segundoan. Eta esan bezala, ba, Euskadiko txapeldun lortu dugu, eta apunta biharreko izena da, gazki izanik ere, gerra asko emango dualako mendilasterketetan. Adi, ongo gara orduan, eta honekin ane hemen utzi behar dugu konexioa, esker mila eta urrengora arte. Lazer bat, ondo segi.
Eta bestaldetik kirolarloko kontuekin bukatze alderan, bada besterik distirarik gabe erregulartasunak eman dizkien Elordi Zabaletari merezitako txapelak. Aspeko bikotea hasieratik nagusitu da, gabezi asko erakutsi dituzten Laso Imazten aurka, eta merezita gailendu da akats asko eta joko handirik gabeko final batean. Nafarroa Arenan jokatu da finala, hori bai, sarrera guztiak agortuta. Kirol arlotik kultur arloran, goizeko 9:45 ingururako jende ugari bertaratu zen larun batean Barakaldoko bekeran, Zeitfest jaialdiaren bigarren edizioaz gozatu asmoz. Hasiera-hasieratik festa giroa izan zen nagusi, ateak ireki orduko, Jaizkibel konpainiak txilibitu eta danborrez girotu baitzuen Bizkaia Arena inguruan, 14 orduko festarako. Bertan izan zen 11 telebista. Belaunaldiak eta aurrekoak ba borroka egin behar izan du pauso bakoitza emateko, eta oraindik ere ez dugu lortu gure herrian lasai eta modu parekidean desfilatzea, beraz jarraitzen dugu borroka horretan. Teio Reparaz musikaria da, Zeit Festeko antolatzaile taldeko kidetariko bat, larumatean nabarmendu zuenez aurrera pauso handia eman dute aurtengo edizioarekin, halare hurrengo urtera begira ez den usartu ezer aurreratzera gogora ekar dezagun elkarrizketa. Bigarren urtez ja jarraizen festivala itzen duzuela, zelan doie? Bueno, pozik gaude, ze nik uste dut ondo duala asuntua. Nik uste ez gara, enpresa bat ohitua dagoena jaialdi handiak egitera, baizik eta lantalde txiki bat gara, eta hau nahiko movida totxoa den horretan, pues, beti ere ez beldurrez, baina bai errespetuz etortzen gara ona, ez? Uste dugu, bueno, nahiko ondo ari dela gauza aurrera, jendez bete da hasieratik eta alde hortatik oso pozik gaude. Orduan, ba, bueno, ikasten, baina nik uste dut aurrera pausu potente bat eman dugula horretan. Bai. Pentsetan zenuen expectativa gainditu ditu? Inongo zarantzari gabe, bueno, esan nahi dut, nik burua nuen pixka bat bi mundutan, ez? Bat jaialdian eta beste bat Zetaken kontzertuan, ez? Orain ja perspektiba gehiagorekin ikusten dut, ez? Nik nuen burua pixka bat Zetaken kontzertuan enfokatuta eta horren ondoren ja beste movida bat hasiko zela eta orain bigarren movida horretan nago. Orduan, egia da, behar dudala pixka bat kanpoko bizta, agian hemendik hilabetera beste erabatera ikusten dut asuntua, baina egia zen ikaragarri pozik nago, ze bueno, nuen tentsio eta antsietate guzti hori ja aflokatzen joan da. Bai. Eta amaierarako edo egunin bertako sorpresarik edo badeko zue? Jaialdian zehar, bueno, denet, orotariko sorpresak egon dira, horietako asko pasatira, Jaizkibel egon da gaur, elektropotxetik izan da hor, Dragon Showak ikaragarriak izan dira, Ukaien parte hartzeak, horiek badut oraindik sorpresaren bat gordeta. Nik uste dut alde horretik bereziari dela izaten jaialdi hau, eta gogoz horiek denak bizitzeko lehen pertsonan ja. Bai. Eta datorren urterako zer errepikatzeko asmoz?
Ba, bueno, nik uste dut badagoela green bat lantaldean hobetzen jarraitzeko eta proposamenak egiten eta beste urte batean proposamen berri bat egiteko green hori badagoela, ez? Ikusiko dugu eta oraindik nik uste dut hau pasata xeri behar garela, ikusi baloratu behar dugula, ikusi behar dugula ze jaso den da zerrez eta bueno, pozik. Datorna urterako oso zer aurreratu alko zendun? Oso zer? Ez. Ez, de jaialdia pasata, iseri behar gara, eta zertu behar dugu, orduan hasiko gara horrengo. Egia da, zerbait, idei bat edo beste torri izan dela, baina, bueno, momentuz ez dago ezer firme, ez dago zu lanketa fundamentuzkorik egin, beraz, bueno. Gauzako horrela, Euskal Herri osotik milakan lagun gerturatu ziren landu batean festara eta horietako batzuekin izan ginen, euren asmoegatik aldezka hau da kontatu zeutena. Jaialdian gaude, festa erraldoia, herrikoia eta denona eta denontzat. Milaka lagun gerturatu dina ona zei festera eta jendearen ilusioa eta gogoa nabaria da. 20 artista baino gehiago igo dira oholtza gainera eta horrez gain ikuskizunak, kontzertuak, food truckak eta azokak ere egon dira ba hemen zei fest jaialdian. Eta ba horregatik Amaika Telebista hemen da jaialdi honetan eta hau da jaso duguna. Bueno, neskak, inondik zatozi, eh? Bueno, ni Portugaletetik, ni Barakaldo. Ni Algortatik. Mungiati. Sopelatik. Algortatik. Iruñetik. Iruñetik. Burlatatik. Bilbo tarra naiz. Aba, ni semeindik, markidez semein. Bilbotik. Bai, Errekaldetik, bai. Bai, Errekaldetik. Ze asmo gaurko? Bueno, pues ondo pasatzea, ez? Ni irakaslea naiz, gaur da nire lehenengo eguna oporretan, eta ondo pasatzea hori da asmo bakarra. Bueno, ondo pasatzera da eguna pasatzera, men. Ba, gaurko disfrutatu. Hori da. Eta kontzertu guztietara joan. Guztiko du nola dagoen ambientea eta dolan, eta ea. Hori da, maiera arte geratu berez, eta hori. Lagunekin gozatu, baitere, kuadriagoekin. Hori garrantzitsuena. Ondo pasatzea, eta musikaz disfrutatzea. Bai. Edan, gero bazkaldu pixkat, kontzertuak entzun, eta igual gero Bilbotik barna festa egin, igual bai. Ba, eske, Zeit Fest, festa oso polita da, eta artistak bereziak dira, justo orain, Samantha Hudson, igual munduko berena izan zen, zetak antolakuntza ona egin du, eta ba jaia, eta ospatzera, eta bizitza. Ba, goizetik etorri gara, Zetak ikusi dugu, Samantha ikusi dugu, ja gora-gora kagabiz, pospozik, disfrutetan, kriston girue dau, eta, ba, gabera arte, amaitxu arte. Ba, ondo pasatzea, eta, bueno. Eta ba. Musikaz disfrutatzea, hori bai. Ja, ikusi ditugu guztiak, eta ni gogokena gozategi, oindela pilo bat ikusten ez dudalako. Zetak. Dantzatu duzue? Piskat. Bizkat edo asko. Bueno. Ba, orain gozategi, eta egon gara Samantha Hudson ikusten, eta tirritz eta porrotz. Ere bai. Hasik eran gozategi gaitik eta kerobia gaitik etorri gara, ez? Baina, zetakena bebai, importantea esan dutxako. Baina, berandu sartu gara, baina, bueno, ez eta gero la moda eta ez nebeltza bebai. Nogen? Eta ni zeta gustatu zait. Eta baita ez nebeltza. Bai, esnebeltza. Txikitatik egongo zelako esnebeltza entzuten eta hori. Baina orokorrean kontzertu gudanak. Hori danak, eta baita ere talde berriak ezagutzea eta abesti berriak baita ere entzutea. Samantha Hudson nik entzutea. Hori entzutea bertan ikusi dugu eta super ondo. Bai, osea, pasada bat da. Bai. Eskabidean! Burro zitikatu. Eskabidean. Ba, ez genire, hasi onda elektronika asko gustatzen zait, eta adibidez, ba, zetako zona izan zen. Zerikate horrek lotuta, zure zauria nirea da. Ger, gauean zara, rabe, elektronika, eske, zua da, zua. Niretzat, zetak edo la moda, ere bai. Ni gozategi ikusteko irriketan nago, bai. Baina, Samantha ikustera etorri gara, horretara etorri gara, daia, jazta. Osa, hemendik aurrera, ba, topien. Berriro, errepikatzen. Asko gustatu zitzaigun, eta azkenan erabaki genuen berriro etortzea, eta hori. Eta artista berriak etorri dira, eta ba, hori. Aldaketak egon dira, eta ondo, bai. Oso ondo pasatu genuen, naiz, eta, bueno, ilarak luzeak izan.
Eta honekin iritsi da gurean gaur albistegiaren bukaera, besterik ez gure aldetik beraz, hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondizan eta bihar arte. Badator Geltokia, saio berria 11 telebistara. Nondik datozen jakin beharra dugu, nora goazen jakiteko, eta horregatik gaude hemen, hain zuzen ere, Iruñeko geltoki zaharrean, hainbat gairen inguruan hausnartzeko. Ekonomia jasangarria, elikadura burujabetza, kontsumo arduratsua edo eta efizientzia energetikoa. Leku hau izan da landa eremua eta hiriburuaren arteko lotura, erdigune. Eta gaur egun hainbat proiektoren abiapuntu ere. Etorkizunari begira badaukagu zer hausnartu, ezta? Ba, aste artero. Gaueko 10etatik aurrera geltokian dugu itzordua. Bertan solasaldiak, erreportaiak, kale inkestak eta Koldo Gartziaren errezeta goxoak entiko ditugu zain. Beraz, badakizue, ez utxik egin.